Ibi. Bokadio bat, mesez. Bai, ezkaztu tortilla bariatuk, xolomo aztagin, xolomo piperrekin. Beste hori, daiola hori zera ba. Hori bokadio izango da, ero? Bai, baina hori ez da zutzeko moko, Zera ez da netako modukua. Zedoko ba. Berak atasko, ero? Arra jotzea, miura gana dira, jo? Ba... Horretako ba nahi juapa. Guajostak zedaukan. Taidak. Seguro, alo? Bai, segurunak. Dione ez itorri narrez, Aixotu, alo? Daiola bat nahi juat, bale? Bale. Che, ¿estás seguro? ¿De verdad que querés una dayola, loco? Dayola zandu, ezta? Bai, gizahua, jakingo balu. Aizu parkatu, ez dut uste aukerarik onena egin duzunik. Daiola bat ez da jolasteko. Zedauka ba. Bomba atomiko matala. Halala, laire zupagien, Ziurunajak. Arrapuza. ¿Ya se pringó?